Behin batez, etxe zahar bat zen. Eta etxe hartan, mutiko behartsu bat bere amarekin bizi zen. Ez zuten jateko ia ezer. Martintxok ez zuen jostailurik. Harri koskor batzukin jolas egiten zuen, bakar-bakarrek. Harri koskor batzukin, hor dabil Martin tintin, jotzen ditu klas, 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 bata bestearekin. Jotzen ditu klas, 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 bata bestearekin. Harri koskor batzukin, hor dabil Martin tintin. Gauez, lurrean lo egiten zuten. Gau batez, Martintxok amets asko izan zituen. Lehenik, bakero bat zela. Gero, beste amets bat. Pilata bat zela. Zenbat amets, goseagatik izango da. Lo egingo dut berriro. Baina berriz ere, beste amets bat eduki zuen. Maitagarri bat agertu zitzaion eta honela esan zion. Oso pobrea zarelako, erregalo bat egingo dizu. Horrekin, gauza asko erosi zituen. Antxoilak, sagardoa, goxokiak, aterki bat, eta bi manta. Eta gauez, berriro, lotara joan ziren. Eta hurrengo goizean... Oh! Beste arrautza bat! Urrezkoa da! Arrautza saltzera nua! Amak arrautza saldu zuen, eta diru horrekin, jantzi politasko erosi zuen. Bi aulki eder ere erosi zituen. Horrela, oiloak egunero arrautza bat jartzen zuen.
Mutilak eta bere amak diru asko zuten orain. Gauza ugari erosi zuten eta harrotu egin ziren. Entzun, hemendik aurrera, arrautzak gordeko ditugu. Eta egunero, arrautza gordetzen hasi ziren. Zenbat arrautza! Laister, 100. Laister, 1000. Laister, 1.000.000. 1.000.000 arrautzekin bere bil bat erosiko dut. Eta nik motozikleta bat. Eta nik labadora bat. Eta nik reglamentuzko baloi bat. Eskerrik asko, oilo. Oso pozik zeuden oiloarekin. Baina gau hartan mutilak beste amets bat egin zuen. Deabrua agertu zitzaion. Oio, txo, non duzu gaurko arrautza? Hemen? Zenbat arrautza dituzu sabelean? 1, 10, 1000? Zenbat arrautza dituzu hor barruan? 10? 1000? 1.000.000? Mutila esnatu zenean, Ma! Zer? Deabrua ikusi dut. Eta zer? Bere sardea oioaren sabelean sartu duela. Eta zer? Sabelean 1.000.000 arrautza dituela oioak. Eta zer? Oioak egunero arrautza bat bakarrik jartzen duela. Eta zer? Zai egon gabe, oioa hil genezakela eta arrautza denak gaur bertan guretzat. Egia da! Arrautza denak gaur bertan guretzat? eta horrela, oiloa hil egin zuten. Sabeletik arrautzak ateratzeko asmoz. Baina... Ez dago arrautzik? Sabela, hutsa dago! Orain, ez dugu arrautzik! Orain, ez dago oiorik! Amak eta mutilak negarrasko egin zuten, baina alferrik izan zen guztia.